iritsi da gurean gaur albistegiari heltzeko unea. Gaurkoan Palestinako gatazka hizpide Euskal Herriko Unibertsitateetako hainbat lagunek Israelek Gazan egiten ari duen sarraskiak gelditza aldarrikatzeko elkarretaratzeak egin dituzte gaur goizean Euskal Herriko Unibertsitatean, Nafarroako Unibertsitate Publiko zein Mondragon Unibertsitatearen egoitzetan kontzentrazioak egin dira. Hain zuzen ere, Gernika Palestina deialdi herritarrak gaurko deitutako mobilizazioen parte dira hauek ere, eta hauekin batera lantokietan ere elkartaratzeak burutu dira goizean zehar Gasteizen, izan da Hamaika Telebista eta bertan ertzaintzak hainbat pertsona identifikatu ditu manifestaziorako baimenik eskatu ez dela argudiatuta. Palestinan aldeko kontzentrazio bat burutzen ari ginen, eta eskatu digute identifikazioa eta esan digute ezin garela hemen egon, baina leku hau da EHUkoa, hau ez da bide publikoa da, pasa daiteke edo nor, baina unibertsitateko eremua da, orduan han egiteko ez du jakinarazi behar poliziari lehenago. Orduan, iruditzen zaigu dela adierazpen askatasunaren beste murrizketa bat eta guzti salagarria dela. Bestelako lerro gurekin jarraiki Frantziako poliziak 4 pertsona atxilotu ditu goizaldean, azken biak Baionan iazko abenduan egindako ekintza batekin lotuta. Baionako prokuradoreak berriari baieztatu dio taldekako handeatzeak leporatzen dizkietela atxilotuei, Boiges Immobilierren kaltetan Lapurdin izan dira atxiloketa guztiak, eta atxilotuak berehala askatza exikitzeko elkarretaratzea burutu dute hainbat lagunek eguerdiko 12etan Baionako polizia etxean. Boiges Immobilier promotorearen angeluko egoitza lurrez eta lastoz bete zuen ostia kolektiboak orain dela ia urte bete. Kanboko Marieniako lurretan 94 etxebizitza eraikitzeko proiektua salatu zuten modu horretan. Proiektu horrek herritarren beharri baino logika kapitalistari jardukitzen diola gaitzetsi zuten. Hala, Marienea ez unki lelopean 21 lagun sartu ziren Boiges Immobilierren bulegora goizez eta han proiektuaren maketa lurrez estali zuten. 70.000 pertsonek baino gehiagok euskararen aldeko akordio soziopolitiko berri bat aldarrikatu zuten Bilbon larun batean manifestazioaren aurreko egunean. Idurre Eskizabel Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusiak onartu zuen deialdia zalantzekin egin zutela maiatzean. Edonola ere, larun bateko irudiak argi utzi zuen gizarteak ondo ulertu duela euskararen aurkako oldarraldi judizialari aurre egin behar zaiola, eta goiz honetan azoraren 4ko balorazioa egin du Eskizabelek. Bertan, ohartarazi du aurre ikuspenen gainetik erantzun zuela jendeak. Hala, larun batean aldarrikatutako itun soziopolitikoan bideratzeko konpromisoa hartu du. Gure aurre ikuspenak gainditu egin zituen erantzunak. Eta pozik gaude arrakastarekin, ez guri erakunde moduan ematen digunagatik, baizik eta guk geuk egoera honen aurrean, oldarraldiaren aurrean, sentitzen dugun kezka eta larritasuna oso partekatua dela. Gainera berean uste dugu larun batekoa baita ere izan zela euskararen normalizazioan aurrera egiteko borondate oso sendo baten adierazpena. Bestaldetik azoraren 30ko greba feminista orokorrean zaintza sistema eraldatzeko premia aldarrikatuko du mugimendu feministak, eta behar hori datu bidez irudikatu dute elak eta labek. Txosten bana aurkeztu dute sindikatuek, baina ondorio bertsuetara iritsi dira bi sindikatuak. Zaintzalanak ordainduak zein ordaindu gabeak emakumeen gain dauden privatizatuta, bai familien eremuan bideratzen direlako, bai zerbitzuak azpi kontratatuta ematen direlako, eta beraz baldintza prekarioetan. Hala, grebaren bidez, auzia eztabaidaren arretagunean jarri nahi dute. Mitxel Lakuntza, elako idazkari nagusiak adierazi duenez, lehen mailako arazo politiko bat da. Hala, izanik Garbina Aranburu labeko koordinatzaile nagusiak erantsi du gizonen eta emakumeen arteko berdintasuna erretorika hutsa izango dela, zaintza duina bermatzen ez bada eta zaintzaileen eskubideak duintzen ez badira. Argi eta garbi ikusten ari garena da, pertsona guztiok zaintza duina bermatua izan dezagun eta zaintzaileen lan baldintzak bermatu daitezen, zaintza eredu honek eraldaketa sakon bat eskatzen dula. Eta eraldaketa sakon hori, sistema kapitalista, heteropatriarkal eta kolonial honen oinarrira jotzea eta sistema honen aurkako inpugnazio argi bat izango litzateke. Guretzako zaintza eredu
aldaketa gobernuen eta aldundien esku dago. Berain ardura da beste eredu batera jotzea. Eta horregatik azaroaren 30ean grebara goaz. Greba feminista orokorra da. Eta mobilizazioak izpide ditugula gaiz aldatuta baina Euskal Herria nazioa dela eta antifasista dela berretxiko du Euskal Herria Bilduk azaroaren 18ko manifestazioan. Bestak beste, Santi Bruart eta Josu Muguruzaren alabak izan ditu ondoan Arnaldo Oteiko koordinatzaile nagusiak atzo egindako agerraldian. Guk 18an gure aurkezpen karta jarriko dugu mahai gainean, esanez Euskal Herria nazio bada. Baina gurea nazio solidarioa ere bada. Argita garbi guk nazioa eta euskal nazioa defendatzen dugunean munduan dauden herri guztien askatasuna eta burujabetza defendatzen dugula. Eta Bilbon txoriak txori ere abesten dugunean Palestinari begira egongo gara. Aurreratu dezakeguna da gurekin izango direla FPLP eta FDLPko ordezkariak gurekin batera manifestazio horretan Palestina goratuz eta Palestinarekin gure elkartasuna adierazi. Ordea eguneko lerroburekin bukatzeko kultur arlora salto, aurten 6. urtez hitzen lioa zikloa antolatu dute Oiartzunen. Bihar hasi eta hilaren 12 bitarte artean eta kultura izango ditu jaialdiak protagonista. Literaturaz, antzerkiz, musikaz, bertsoz eta arte plastikoz beteriko egitaraua osatu dute aurten ere eta utopiak eta horren inguruan izan ditzaken ikuspuntuak izango dira ardatz nagusi. Sarrerak Oiartzungo udaleko webgunean lor daitezken eta hilaren 11ko tailerrean zein azken eguneko irakurketan parte hartzeko hitzen lioa abilduan.com helbidera mezua idatzi behar da. Eta astearteko lerroburuak aipatutan heldu diezaiogun eguneko argazkiari. Israelek Gaza bitan banatzea lortu du. Tropek kontrolpean dituzte zerrendaren iparraldean eta hegoaldean komunikatzeko eremu guztiak eta armadak herenegun jakinarazi zuenez erabat inguratuta dauka Gaza hiria. Israelgo zerbitzu hedabideek aurreratu dute hurrengo orduetan hirira sartzeko asmoa dutela. والله ضوء غزة حسبي الله ونعم تقول فيلم يا راجل قلت لك يعني ظلام دامس ولكن انزل تحت انزل يبدو طلعوا حد من جوا Gaza is becoming a graveyard for children. Hundreds of girls and boys are reportedly being killed or injured every day. More journalists. Gurera bueltan aipatu dugu lerroburuetan ere kontseiluak akordio soziopolitikoa bideratzeko konpromisoa hartu du. Idurre Eskizabelek onartu du larunbateko manifestazioak euren aurreikuspenak gainditu dituela eta botere judizialari, erakunde publikoei eta gizarte eragileei eskaerapana egin die. Pieza berreskuratuko dugula laster, beraz aurrera egingo dugu, izan ere euskara izpide dugula hezkuntza akordioaren inguruko batasuna gero eta txikiagoa da. Hauxe erantzulea hezkuntza lege proiektuan ez bezala, EAJak eta PSek hizkuntza ereduak aipatu dituzte, ari jarritako zuzenketa batean horren aurrean Euskal Herria Bilduk bi proposamen egin dituela azaldu zuen joan den astean Ikoitz Arresen hezkuntza idazkariak.
taldeak hizkuntza ereduen zuzenketa ezabatzea nahi dute, edo ahalik eta zehatzen azaltzea zuzenketa horren interpretazio zuzena zein den testu artikulutan. Eta nabarmendu zuen erantzunik jaso ezean ez dutela legea onartuko. Handik 2 egunera larunbatean Jokin Bildarratz hezkuntza sailburuak prentsaren aurrean esan zuen ez duela ulertzen koalizio abertzalearen jarrera. Bada gaur, Arresek Euskal Herria Bilduren jokaera berretsi du. Egoera zuzendu ezean ez dute hezkuntza legea babestuko. Eta arazoa da, ezarritako helburuak B2 lortzen ez duten, B2 lortzeko gai ez diren A eta B eta D ereduak sartu dituztela zuzenketa bidez azkenengo momentuan. Baina gainera, gure buruari egiten diogun galdera da, 5. zuzenketa horrek inungo eraginik ez badu, zertarako sartu dute zuzenketa hori. Bildarratz sailburuak esaten du, zuzenketa horrek, zioetan dagoen zuzenketa horrek ez duela inungo eraginik, eta orduan, zertarako registratu dute azken momentuan, inungo eraginik antza ez duen autozuzenketa bat. Zein da beraz autozuzenketa horren zentzua? Eta orain bai, adi jarraian Euskalgintzaren Kontseiluak larunbateko manifestazioaren bueltan egin duen baloraziora. Euskalgintzaren Kontseiluak azaroaren 4ean euskararen biziberritzaren aurkako sententziak salatzeko 10.000 pertsona batu zituen manifestazioaren balorazioa egin du. Gure aurreikuspenak gainditu egin zituen erantzunak. Eta pozik gaude arrakastarekin, nera berean uste dugu larunbatekoa baita ere izan zela euskararen normalizazioan aurrera egiteko borondate oso sendo baten adierazpena. Eskizabelek adierazi du badagoela kezka bat euskararen sustapenari jarritako oztopoek eragindakoa, eta aldi berean badagoela ere euskararen normalizazioan aurrera egiteko gogoa. Manez Mantzola Kontseiluko koordinatzaileak gogorarazi du giza eskubideen deklarazio unibertsalek beren 2. artikuluan zehazten dutela inor ezin dela diskriminatua izan bere hizkuntzagatik. Azken aldian, ugaritzen joan dira auzitegietatik herritarron hizkuntza eskubideak murriztu dituzten sententziak. Eta jakin badakigu aurrekoen bide beretik gehiago ere etorriko direla. Protokoloaren helburua hizkuntza eskubideen aurkako erasoen aurrean antolatu eta saretzeko tresna bat eskaintzea da. Euskalgintzaren eta hizkuntza eskubideen defentsan sinesten duten eragileen arteko harremana eta elkarlana auspotzeko. Hau da, tokian toki eta batasunetik erantzuteko tresna edonoren eskura jartzea. 2 kasutan aktibatu ahal izango da protokoloa. Lehena, arau, kontratazio edo deialdi bati helegitea jartzen zaionean. Eta bigarrena, hizkuntza eskubideen eta euskararen normalizazioaren aurkako sententzien baten berri jasotakoan. Gaizlatuta berriz legebiltzarretik datozen albistei helduta Pedro Azpiazu ekonomia eta ogasun sailburuak iragarri duenez interestasen egoerari alde ona atarako dio Eusko Jaurlaritzak eta kontu publikoetan nabarituko da. Hori izan ere aurrekontuetan jasotzen denez Jaurlaritzak 60 milioi euro jasoko ditu banku gordailuen interesengatik aurten. Kopuru apala da, baina ezer baino gehiago da azken urteetan Jaurlaritzak ez baitu diru sarrera hori izan Europako Banku Zentralak interestasak 0ra jaitsi eta diru merkearen aroa martxan zuenetik bankuek apenas ematen baitzuten ordainik aurrezkiengatik. 2024ko ekitaldirako aurrekontu orokorren aurkezpen ofiziala egin zuen hain justu atzo Pedro Azpiazu ekonomia sailburuak orotara ekonomia eta ogasun sailak 140 milioi euro inguruko aurrekontua izango du 2024 urtean atzokoan azaldu zuenez gaur emango dute gainerako sailetako partiden bueltako informazioa. Edonola ere Azpiazuk aitortu du hauteskunde urtean ez dela erraza izango aurrekontuetarako babesa lortzea. El día 9 trataré de mantener, les anuncio ya, una primera ronda de contraste con ustedes, con los grupos parlamentarios, para explotar las posibles alianzas. Sé que no es fácil en un año electoral recabar apoyos, pero tengo confianza en que todos y todas sabremos estar a la altura de las circunstancias y Euskadi se pueda convertir en el reflejo de la
de lo que la política debería ser. Egile publikoen eskaerei eta protestei entzungor egiten ari zaie Eusko Jaurlaritza, hala ondorioztatu dute urriaren 25ean grebara dituzuten sindikatuek astelehen honetan funtzio publikoaren mahai orokorra bildu ostean, bada Jaurlaritzako ordezkarien jarrera ikusita, abenduaren 19ko grebari eutsi diotela jakinarazi dute. Irailean administrazio publiko guztian mobilizazioak iragarri zituztenetik, bitan bildu da mahai orokorra eta sindikatuek ohar bateratu batean azaldu dutenez, Jaurlaritzak bietan baztertu ditu haien proposamenak. Jaurlaritzaren itxikeria salatu dute, ELA, LAB, Comisiones Obreras, Esteglas, eta ESEKak azaldu dute, Jaurlaritzaren proposamenak orokorkeriak baino ez direla eta kontraesanetan daudela negoziatzeko ustezko borondatearekin gehitu dutenez, sindikatu guztiek atzera bota zuten enplegu publikoaren legeak ezartzen duen joko eremura mugatu nahi du negoziazioa. Horiek hala, abenduaren 19ko grebari eusten diotela azpimarratu dute. Sindikatuek ontzat jo zuten lehen greba eguna, hezkuntzan eta garraioan nabaritu zen gehien, eta 30.000 pertsonek hartu zuten parte manifestazioetan. Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan 152.000 langile publiko daude. Bestaldetik Euskal Herria Bilduk Arabako Errioxako pediatria zerbitzuak hobetzea aldarrikatu du eta horretarako mozioak aurkeztu ditu eskualdeko udaletxeetan. Koalizioak Arabako Errioxa esian pediatren falta dagoela salatu du eta zerbitzu egokia bermatzea eskatu du. Eusko Jaurlaritzaren osasun sailak Arabako Errioxan pediatria zerbitzua bermatzeko beharrezkoak diren kudeaketak egitea aldarrikatu du Euskal Herria Bilduk. Zentzu horretan, koalizioak eskualdearen udalerri guztietan mozioak aurkeztu ditu. Udaletxeek eskakizun hori osasun sailari helarazi diezaioten. EH Bilduk salatu duenez, udan zehar pediatrien falta somatu da Arabako Errioxako esian. Kasu askotan espezialisten oporrak ez baitira bete. Horren ondorioz, arreta presentziala izateko aukera murritza egon dela adierazi dute, aurrek beste herri batzuetara mugitu behar izan direla salatuz. Koalizioak landa eremuko osasun zerbitzua egoera larrian dagoela baieztatu du. Pediatria zerbitzua bereziki. Osasun sailari zerbitzu egokia bermatzea eskatzearen aldeko mozioak bozkatuko dira hurrengo egunetan Arabako Errioxako udalerrietan. Ordea, ELA sindikatuaren delegatuek asanbladak burutu dituzte goiz honetan Euskal Herriko hainbat eskualdetan azoraren 30ko greba feministari begira. Zaintzen sektorearen prekarizazioa salatu dute eta Arabako kasuan asteazken ostegun eta ostiralean erresidentziateko langileek egingo duten grebarekin bat egiteko deia zabaldu dute. ELAko ordezkariek Euskal Herriko eskualde guztietan batzarrak egin dituzte greba feminista orokorrarekin bat egiteko. Zaintzen krisia eta sektorearen privatizazio etengabea salatu dute. Azaroaren 30ean egingo den greba historikotzat hartuz. Zaintzak krisian daude eta hori mugimendu feministak aspaldidanik agerian uzten duen elementua da. Era berean, mendetasun egoeran dauden pertsonan arretari dagokionez, privatizazio etengabea eta zerbitzu publikoen urritasuna salatu nahi dira. Euskal Herrian zaintza profesionalizatuetan diharduten sektoren azterketa eginez gero, privatizazio, prekarietate eta miseriaren 1000 adibide izango genituzkela. Asanbladekin batera, Gasteizen eta Iruñean elkarretaratzeak egin dituzte ELAko delegatuek. Gasteizko kasuan, honekin batera, zahar egoitza pribatu eta etxebizitza komunitarioen egoera salatu dute. Zerbitzu hauetako langileek 29 greba egun burutu dituzte azken 4 urteetan zehar. Eta azaroan, 3 lanuzte gehiago egingo dituzte, 8an, 9an eta 10ean. Bestetik, Ariznabarra zahar egoitzako langileek hitzarmena berritzeko negoziazioen geldotasuna eta Arabako etxez etxeko laguntzaren sektorearen egoera prekarioa salatu dute ere. Delegatuek egoitza pribatu eta etxe komunitarioetako langileek egingo dituzte greba egunekin zein azaroaren 30ko greba feministarekin bat egiteko deia zabaldu dute. Eta langatazkin bueltan, Nafarroako Siemens Gamesako enpresa batzordeak parlamentuko lan batzorde baten parte hartu du gaur haien etorkizunaren inguruan alderdi guztiei galdetzeko Erne.
Siemens Gamesako enpresa komiteak Nafarroako Parlamentuko Industria eta Trantsizio Ekologikoko batzordean parte hartuko du gaur egun enpresak bizitzen ari duen egoeraren inguruan hitz egiteko. Enpresak hilaren 21ean emanen dituen berrien zai. Gogoratu behar dugu, Gamesak 4.500 milioiko galerak pilatzen dituela, eta egoera horren aurrean, Alemaniako gobernuari erreskatea eskatu ziola urriaren amaieran. Enpresa batzordea, kezkatuta dago langileen etorkizunarekin. Zehazki, Nafarroan 1.800 dira, haien lanpostua arriskuan ikusten dutenak. Denak bulegoetako langileak, eta horren aurrean, gobernu eta politikariei erantzukizunak eskatzen dizkiete. Siemens Gamesaren etorkizunaren inguruko ezjakintasunak usatzeko, hilaren 21 itxoin beharko da. Enpresako arduradunek, egun horretan, izanen den agerraldian emango bai dute guztiaren berri. Eta Nafarroan garela memoria izpide hartutan, Baldemoroko kartzelara bidean zeudela istripua izan zuten Sara Fernandez eta Izaskun Urkijok duela 20 urte. Sakabanaketak eragindako istripu horretan Sarak bizia galdu zuen eta Izaskun larriki zauritua izan zen. Gaur egun sakabanaketa politika amaitu denean, Sararen familiak espetxe politikak sortutako biktimen aitortza eta erreparazioa eskatu du. 20 urte pasatu dira, Sara Fernandez Baldemoroko kartzelara lagun bat bisitatzera zioala hil zela. Eta urte hurren hau aprobetxatu nahi izan dute familiak eta Sara Gogoan auzo plataformak Sararen memoria berpizteko eta dispertsioak eragindako biktimen aitortzea eta erreparazioan aurrera pausuak eman daitezen eskatzeko. Sara Fernandez eta bere familia modu ofizialean aitortuak izateko Nafarroan benetako urratsak eman behar dira. Gaur egun, salbuespeneko espetxe politikaren alderdi krudelenetariko bat amaitu denean, hori egiteko aukera egokia dela uste dugu. Azpimarratu nahi izan dute, naiz eta sakabanaketa behingoz amaitu den, salbuespeneko espetxe politika horrek eragindako gainerako biktimak ez direla ofizialki onartuak izan. Bide horretan, Asier Garziak azpimarratu du, heldu den asteetan Nafar gobernuarekin zein alderdi politiko guztiekin elkartzeko asmoa dutela. Sakabanaketaren biktima hauek kontuan hartzen ez diren bitartean, osatu gabeko memoria kolektiboaz hitz egiten jarraituko dutelako. Azaroan 28an, ekitaldi berezi bat prestatu dute, eta 29rako manifestazioa deitu dute, Sararen memoria ahaztua izan ez dadin. Eta honekin, albistegiarekin bukatu baino lehen kultura arlora salto, Gasteizen martxan da taldegune programan izena emateko. EPEA hiriko musika taldeek eta abeslari solistek entxegu aretoak 2 edo 3 euroko prezio simbolikoan alokatu ahal izango dituzte, astean 2 orduz erabiltzeko jarraian informazio gehiago. Gizarte bazterketaren aurkako beste 2 plataformak nabarmentzen duenez, etxegabetasuna guztiok pairatu dezakegun egoera da, nahiz eta sinesgaitza iruditzen zaigun gutako batek edo gure ingurukoek egoera horretan egon ahal izatea. Hala etxegabez, etxebizitza eskubideaz eta etxebizitzaren aferaz hitz egiteko gurean izan da gaur Gema Orbe beste 2 plataformako kidea egin diogun elkarrizketarekin utziko zaituztegu jarraian izaldu. Amabiterriak dira eta eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko. Unea heldu da eta hartarako gaurkoan gurekin dugu Gema Orbe beste 2 plataformako kidea. Kaixo eta ongi etorri. Kaixo, egunon eta eskerrik asko gonbidatzeagaitik.
Beste Bilbo bat, beste Bizkaia bat, zer da beste bi plataforma? Beste bi plataforma, oindala 16 urte, sortu gendu plataforma da, Bizkaia mailako plataforma, eta bertan, bazterketa egoeran dauden, pertsonekin lan egiten dugun erakundeak hartzen dugu parte. 16 erakunde gaude gutxi gora bera, eta horrek sortzen dugu beste bi plataforma. 16 urte dagoeneko aipatu duzu, zer nolako ibilbidea izan du plataformak? Plataforma sortu zen 2006an zute bat egon zen San Francisco kalean, orduan zegoen pensio batean, eta bertan etxegabeko pertsona zauden, eta zut horren ondorioz 3 pertsona hil ziren. Orduan erabaki gendun, pertsona batzuk etxegabeko pertsonak hiltzen zirenean, zerbait egin behar gendula erakundeak, ezin gainela egon ezera egin gabe, bestela ikuste zina zan egoera. Eta orduan sortu ginen apurtzu bete helburu horrekin, plataformak, nahi gendun elkarte bezala elkarte desberdinak, administrazio publikoarekin batera denuntzia egiteko, eta ikusten ez dena, ikustezina dena, kasu honetan etxegabeko pertsonak ikusi ahal izateko, ez? Eta norbait kalean hiltzen danean, kalera gube irten, eta ikustezina ez dena, dena parkatu ikustea edo saiatzea erakustean, erakustea gizarteari. Hola sortu zen, apurtzu beste bi plataforma, eta urte guztia, 16 urtetan zehar, gora berak izan ditugu, parte hartze gehiago, gutxiago, erakunde gehiago, baina orain ere uste 18 erakunde gaudela, eta, urtero egiten dugu ekintza desberdinak, ekintza bi finkoa ditugu urtean zehar, bat apirilean da, apirilean sortu zen beste bi plataforma, eta beste urrian izaten da, orain dela gutxi izan dugu beste bat, kanpainarekin batera, sensibilizazio kanpaina batekin egiten dugu bai, kalera urtetzen gara, plataforma bezala. Eta gero egia da, urte guztietan zehar, norbait kalean hiltzen danean Bizkaia mailan, plataformak eta erakunde guztiak ere kale irtetzen gara, egun konkretu batean, hilden astean normalean, homenaje bat egiteko pertsona horreri bebai, eta komunikabideen bidez ikusi daiten pertsonak kalean daudela eta hile egiten direla, eta ezin dugula bestaldera begiratu, ez? Orduan, dora 16 urte sortu zen, zute baten ondorioz 3 pertsona hil zirelako, ibilbide luzea dagoeneko, sare bat ehuntzen duzu, ezta? Hainbat eragilek parte hartzen duzu beste bi plataforman, eta helburua izanik gizarte bazterketan dauden pertsonei laguntza edo ikusgarritasuna ematea, ezta? Bai, nahi dugu ikusi daitela, denuntzia egin da sensibilizazioa. Eta hori gizarteari orokorrean, eta gero administrazio publikoei ere, euren artean koordinazioa hobetzea, 3 administrazioak, emoten dugun zerbitzuei, zerbitzu kalitatezkoak izan daitezen, ez? Eta, zerbitzu berria sortzeko, zerbitzu horretan kalitatezko eraikinak eta behar diren profesional nahikoa egon daitezen, eta denuntzia egin nahi dugu, ez? Horren bitartez. Aipatu duzu, ez? Urtero bi ekintza garrantzitsu edo finko dituzuela, eta, oraintze bertan aipatu duzu, harremana baduzuela, ez da, erakunde publikoekin, izan erakunde publikoekin harremana baduzue, eta horrez gain, sentsibilizazio hori da zuen egiteko, okertzez baldin banaiz. Holanda, guk egia da 3. sektoreko elkartea gara, ea denok, eta orduan administrazioekin batela lan egiten dugu. Bai, zerbitzu sozialak eta gu elkarrekin joan behar garela, ez? Orduen eskuti joan behar dugu, baina bai denuntzia egin behar dugu, gauzak ondo ez doazenean, eta hori da gure igual, helbururi garrantzitsuena, eta sensibilizatu bai, sensibilizatu gutariko bakoitza, ez? Egia da, gutariko bakoitza zerbait egin aldu, ez? Egoerako betxearren, hori be garrantzitsua dela uste dugu, Izan ere, izatez etxebizitzarako eskubidea omen dugu edo, baina asko dira eskubide hori ez dutenak, kale gorrian bizi direnak, zein da egoera? Egoera da, hori legea dio bezala, eskubide daukago etxebizitzara, baina egia da, baldintza batzuk behar ditugu eskubide hori bermatzeko, eta egia da, gu lanean ari giren pertsona askorekin, eskubide horretara ezin da heldu zergatik askotan ez daude erroldatuta, zailtasuna dituzte erroldatzeko,
Naiz da erroldatuta egon, kasu askotan ere, baldintzak ez dituzte betetzen, eta ezin dira hurbildu, askotan atzerritara direnean dokumentazio falta dago, orduan ezin dute ere, orduan egia da, gu lan egiten dugun pertsonekin, askotan ez dute eskubide hori. Hori da realitatea. Eskubide hori ez daukate eta eskubide hori bermatzeko ezinbestekoak badira neurri politikoak, ezta? Zer egin daiteke horren aurrean? Bueno, guk uste dugu, gure erkidegoan badagoela legea eta eskubidea printzipioz deno daukagu bai etxebizitzara edo diru laguntzetara, hori Holanda, baina, bueno, beti daude arau batzuk edo osatu behar dozuz baldintza batzuk eta askotan ez dituzte baldintza horrek eta gainera pertsona bakarrak dira ia denak ulan egiten dugu zenak. Orduan ere, kasu askotan ez daukia preferentzia edo etxe bizitza eskubidea izateko edo heltzeko, ez? Hori da realitatea, bai administraziotatik, dokumentazio gabe daude, nahiz eta dokumentatuta egon erroldatu gabe egon aldira gainera, askotan ez daukate diru laguntzarik, orduan ezin dute etxe bizitzara joan, edo askotan badaukate diru laguntza, baina ez da nahikoa alokairuan joateko adibidez. Orduan ez eta eskubide izan ere kasu askotan ezin dute etxe bizitzetaraino heldu, ez? Hori da realitatea, daukagune realitatea. Gainera, nabarmendu beharra dago, askotan pentsaezina edo sinesgaitza iruditu arren gutako asko edo gure inguruko asko egoera horretan bukatu dezaketela pertsona horiek, ezta? Izan ere, guztiok badaukagulako arrisku hori edo etxebizitza barik gelditzearen arrisku hori. Bai, egia da etxebizitza arazoa transversala dena, gazteetan, nagusietan, denotan, ez? Arazo larria daukagu, ez? Etxebizitza arloan, uste dut. Eta egia da, edozein hiri pasau aldiako. Askotan betzatzen dugu, kalean dauden pertsonak, edo bazterketa egoeran, izango dela, zerbait egin dutelako, esaten dugu, edo esaten du, orokorrean, zerbait egaitik izango da, baina normalean, arazoa izaten da pertsonala, gizarte arazoa eta estrukturala da, bai. Etxebizitza arazoa estrukturala da, eta egia da, egoera hauek edozein eri gertatu aldiakoz. Ze askotan, lana galdu eskero, banaketa bat egon alda bikotean, gaixotasun bat agertu alda, eta faktore desberdinak agertu aldira, eta sare sozial bat, baldin badozuz, pertsonak askok ez daukate sare sozial bat, kalean amaitu aldute eta aldugu. Eta hori da realitatea. Ez dira pertsona desberdinak, egoera batzuk izan dituzte, eta horrek kalean utzi ditu, ez? Hori da, eta edozein eri pasau aiako, hori Holanda. Edozein egaratu alzaio, ez da, aipatu duzun bezala, eta ez dakit, agian, ez dakit nola ikusten duzun egoera, gero eta gehiago direla, azkenean, egia da, Bilbo bezalako hiri batean, gero eta pertsona gehiago ikusten ditugu kale gorrian, lo egiten, bizitzen, horrek errealitatearen isla bada, hori? Bai, errealitatearen isla da, eta hor, gauza bi gertatzen dira, ez? Alde batetik, ez ditugu zerbitzuak gure erkidego guztian baranduta, zerbitzuak hirietan da, herri handietan daude, horrek esan nahi du, herri txiki batean pertsona bat bizi baldin bada eta kalean gelditzen bada, hirira joan behar duela, orduan hor arazo bat dekogu, egia da, zerbitzu horrek politikoki erkidego guztian sortu bako ziren, alde batetik. Eta gero dekogu migrazio prozesua ditugu gaur egun, ja urteak dira, eta beste realitate bat berria, ez? Ditugu etxegabeko pertsonak beti egon direnak, eta oin realitate beste ez dela, ezien heldu behako bazterketa egoerara, baina heltzen dira. Ze prozeso migratorio horrek egiten die hirietara etortea, eta etxeak lortzeko zailtasunak egiten die kalean egotea. Orduan egia bazterketa egoera eta etxegabetasun egoera gero eta pertsona gehiagotan ematen da. Eta, uste dugu beste bi bezala, zein da, ez dakigu zein dan soluzioa, baina politika arazo bada, migrazio prozesuak, Europa mailako arazo bada, eta, uste dugu, hirietan adibidez Bilbon pilo bat zerbitzu dagoz. Hiriburuetan orokorrean asko dagoz, baina beste leku batzuetan ez. Orduen, zentralizatzea ez da ona, eta ona izango zen, gure inguruan
zerbitzu desberdinak sortzea, ze egia da gero gizarteratze prozesuak errezagoak dira hirian baino. Eta gaur egun, ia dena, Bilbon bertan, Donostin, Barakaldon, hiri oso handietan daude, ez? Eta uste dugu, hori apurtxu bat deszentralizatu behar dela, ez? Eta migrazioa aipatu duzu, erroldaren arazoa ez da soilik pertsona migratzailei zuzenduta ez, edo nork eduki dezakelako arazo hori, baina egia da errolda barik egun dirulaguntzak jasotzea oso zaila dela edo ezinezkoa askotan, eta horragian jarri behar da balorean, ez da, askotan ez dugulako ulertzen edo gizarteak ez du ikusten zein garrantzitsua den errolda eskubide hori, gerora dirulaguntza horiek jasotzeko. Errolda eskubidea oso garrantzitsua da, beste eskubide guztietara heltzeko. Ez bakarrik etxe bizitza, osasuna, juridikoa, pilo bat, erroldatuta ez bazagoz, ez zaude gizartean. Orduan, ez zauz inon ere, orduan, errolda gabe ezin zara joan inolako zerbitzu bat. Joan ez adibidez, osasun arloan urgentzietatik. Baina ez dakazu mediku bat referentzizkoa. Ezin dituzu laguntzak ere lortu. Eta erroldatuta gaudenok, ez diogu importantziarek ematen, zeia horrekin jaio gara, gure kasuan, baina egia da, errolda gaur egun oso garesti dago. Ze gainera, merkatua funtzionatzen du, jende asko logela bat aurkitzen du, bizitzeko, baina adibidez ez diote erroldarik ematen. Edo erroldatu nahi badu, diru kopuru bat ordaindu behar du. Orduan, errolda ere negozio bihurtu da. Eta negozio ez du bihurtu etxegabeko pertsonak, baizik eta etxe bizitza duen pertsonak bihurtu du. Eta horrek egiten du bai, askotan, pertsona batzuk denboralki egon aldire logela batean, baina erroldatu gabe. Orduan, ez daukate eskubiderik beste zerbitzuetarako diru laguntzak, etxe bizitza, osasuna, eta hori da gure realitatea. Eta lan egiten dugun pertsonekin askotan erroldatuta daude denboraldi bat, baina gero bajan ematen diote, etxe bizitza saldatu dute, errolda galtzen dute, eta egia da oso garrantzitsua da, bazterkeri egoeran dauden pertsonekin, errolda izatea. Hori da lehen abia puntua gero beste zerbitzuak, beste eskubideetara heltzeko. Errolda edukitzea ezinbestekoa da bestelako zerbitzu batzuk lortzeko, ez da, ipatu duzun bezala, eta errolda edukitzeko ere ezinbestekoa bada etxe bizitza. Orduan, gurpil zoroa ez, azkenean behar ditugu eskubide guztiak lortu ahal izateko, zein garrantzitsuak diren, txiki edo gizarteak uste dituen horiek normaltzat edo hartzen direnak. Eta, lehen aipatu duzu, ez da, zein zaila den batzutan dirulaguntzak lortzea, batzuetan gainera ez direla eduki bai, baina gian gehiago behar dira, nola doa dirulaguntzen kontua? Bitu, dirulaguntzak bertan egia da, renta minimoa daukagu, hori holanda, etxe bizitzan legeak ere diru laguntza bat ematen du etxe bizitzak alokatu ahal izateko, eta baditu, ingresimo minimo vital edo estatu mailako diru laguntza bai hemen ere hori ere lanbideen bitartez ere kobratu, badu diru laguntzak, baina horra heldu arte, zailtasun gehiago dago, ez bakarrik errolda, adibidez erroldatzea. Daukagoz pilo bat zailtasun, etxegabeko pertsonak batez atzerritarra direnean, kontu korronteak zabaltzeko. Banketzak ez dizkiete zabaltzen kontu korronteak. Orduan, ez badokazu diru korronteri, ezin dozu diru laguntza eskatu. Eta banketzak esaten dizu, ez dizut zabalduko, diru laguntza izan arte. Orduan, ez da diru laguntza arazoa, gurutezan, diru laguntzak baditugu, baina askotan diru laguntza horretara heltzea dauden traba guztiak da arazoa. Eta askotan barazoak izan aldira, errolda banketxeekin, etxe bizitza aurkitzea, orduen, ez da erreza, egia da, diru laguntza batzuk lortzeko normala da, txenean, ez dakit, gauza batzuk, kriterio batzuk edo izatea, heltzeko, baina egidak horrek egiten du ezin heldu ibiltzea. Orden diru laguntza badaude, baina arazoa da euretara heltzea.
Egon badaude, baina zaila da heltzea, ez da. Gero egia da, askok badiotela, diru laguntzak erabilgarriak izan daitezkeela, afera edo konpontzeko bidean, baina arazoa konpondu baino estaltzen dutela, eta azkenian etxebizitzaren arazoa bada estrukturala. Holanda, diru laguntza laguntzen dute, hori Holanda, eta beharrezkoa dira, kasu askotan, baina hori arazo potoloena etxebizitza arazoa da. Gu ditugu pilo bat pertsona, ja urtea dituzte, eta pentsio bat dute, eta diru laguntza dituzte, osea, diru kopuru bat, baina ezin dute lortu etxebizitza bat, aurreiritza daudelako, fizikoki ez dalako gustokoa, edo adikzioak dituelako, hori esaten dut, etxebizitza pribatuaz hitz egiten ari naz ere, ez da bakarrik publikoa, pribatua ere, merkatuan dagoen etxebizitza. Orden, diru laguntza garrantzitsua da, baina beste faktore batzuk adibidez etxebizitza kontutan ukin da. Ez bestela daukagu jendea diruarekin eta kalean. Eta hori errealitate da, eta esaten du jendeak, lortu da hila pisu bat, baina eske errealitatea da adibidez Bilbon ezinezkoa da etxebizitza bat lortzea. Lortzen dutenean, Bilbon eta edozein herritan, lortzen dutez logelak, eta adibidez atzo esan zidaten, 550 logela bat bakarrik izatea. Horrela oso zaila da, gainera, ematen dizute logela askotan erroldatu gabe esan dugun bezala. Orden diru laguntza galduko dozu. Egia da dalan zirkulo bat, eta hor sartu eskero, oso zaila dela irtetzea, hori da realitatea. Eta gero gainera, naiz eta dirua eduki edo ordaintzeko aukera hori eduki etxebizitza alokairua ordaintzeko aukera, askotan ere salatu izan dute arrazakeria, ez da? Etxebizitzak alokatzerako orduan maizterrek jasaten duten arrazakeri hori. Bai, realitate bada, arrazakeria dago, orain bertan kalean daude pertsona asko, mutil gazteak, magrebiarrak dira, baina askotan formakuntza bat egiten ari dira, formakuntza bat egin da, diru laguntza bat dauke, eta posibilitate dute etxebizitzara sartzea, 3, 4, kontratua egin da, baina egida arrazakeria asko dago. Eta, magrebiak edo bardina eta askotan ditugu bai familiak, kalean, umeekin, eta hori berretate bada, eta hori aurre iritziak, esan duguna lehen, atxerrita delako, atxerrita delako. Adikzioak izan dituenean, adikzioak izan dituelako. Eta gaur egun egia, etxebizitza gutxi daude, eta etxebizitza duenak, aukeratu aldau nori alokatu, horrela da, normalean ez dute alokatzen bazterketa egoeran dauden pertsonei, ere egon diren pertsonei, hori da realitatea. Lehen aipatu dugu, etxerik gabeko pertsonen kopurua asko handitu dela, ez da? Ez da biderkatu azken urteetan, baizik eta 253. Hasi da, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, etxegabetuen kopurua eta neurri eraginkorrik jarri ezean, egoerak okerrera egingo duela aurrikusi daiteke. Nik kopuru hori handituko nuke, ze dira 250 piku kalean daudenak. Baina dira 3.380 bazterketa egoeran daudenak. Gauza bada kalean egotea, hori da egoerari gogorrena, dudari gabe, eta bazterketa egoeran esan nahi du kalean egotez gain beste asko aterpetxe temporaletan daudela, osea, gaur aterpetxean daude eta atorren astean kalean daude, ditugu bebai etxe bizitza ez egokietan bizi diren pertsonak, txaboletan, lonjetan, edo urgabe eta argigabe bizi diren pertsonak, eta baditugu ere violentzia edo dagoen etxeetan bizi diren pertsonak, batez ere emakumeak. Orden, bazterketa ikerketa egin zanean, oindala pasaren urteko datuekin, 2022ekin, 3.300 pertsona agertu ziren egoera horretan, eta 20% kale gorrian. Horre datu dira 2022koak. Aurten iraian, 23an, aurten, Bilbon egin dute kontaketa, eta 200 piku izan ziren pasaren urtean, eta aurten ja 500 eta piku zenbatu da biez. Osea, datuak gora eta gora eta gora doaz. Eta hori da realitatea. Eta gero eta jende gehiago dekogu kalean, dekogu sedano dekogu, gure kaleetan daude, bai batzuk, urte asko dara matzatelako egoera horretan, oso zaila da irtetzea, bai prozesu migratoriak ere etorri dira, eta gero emakumeak ditugu ere, ez ditugula ikusten,
baina emakumeak ere kalean daude eta bazterketa egoeran daude. Eta hori be kontuan eukin behar da. Egia da, gutxiago ikusten dira, bazterketa egoeran 20% edo dira, eta gero kale gorrian daudenak 6%, orden askoz gutxiago ikusten dira, baina egia da, etxe bizitza ez egokietan bizi direnak asko dira, eta violentzia dauden etxetan ere asko. Orduan, kalean ez ikustak ez du esan nahi, ez daudenik. Ze askotan, bizi dira bikote oso desatseginekin kalera eskoatearren. Eta hori be, bazterketa egoeran egotea da, ez? Orduan, begiratu behar dugu bebai ondo, ze emakumeak ere hor daude bebai. Naiz eta ez ikusi, egunero, baina egoera, eta zenbakiare gora doa emakumena kalean. Orduan, olako egoera gainditzeko, ezinbestekoa izan daiteke, adibidez, etxe bizitza publikoen sarea handitzea, dirulaguntzak badaude, baina horretaz harago, eta gero horrez gain, aterpetzen edukierak ere handitzea, adibidez. Egia beik, aterpetzea erantzuna puntuala da, gutxutan aterpetzak lehenengo momentuan ondo daude, baina gero pertsonarekin lanean zaudenean egokiona etxe bizitza baten egotea da, noski, danok bezala, sukalde batekin, eta hor dago zaitasuna, ez? Salto hori emotea, ez? Aterpetxetik etxe bizitza batera. Egia da, etxe bizitza publiko gehiago behar da, hori badakigu, dano dakigu uste dugu, eta gero behi behar da, etxe bizitza pribatua daudenak merkatura ateratzea, ze asko badakigu gutxik daudela, eta, bueno, politikak ere behi, badaude batzuk, ez? Baina animatzea, danoi, etxe bizitza horrek ataratzea, eta, bueno, bebai, erabilgarriak izan daitezela etxeak, eta oportunitateak emateko bai jendeari, ez? Zer ez da diru arazo bat, ze askotan esan dugune, kalean dauden pertsona bazterketa egoeran, momentuen baten diru laguntzako ikingo dauri ez, eta ikingo dauri ez zelan ordaindu. Orduan, apostu bat izan behar da, ez? Horregatik, zinbestekoak badira neurri eraginkorrak, tartean Madrilgo gobernuak etxe bizitza legea indarrean jarri du, dola 8 urte Jaurlaritzak etxe bizitza legea ere indarrean sartu zuela. Ez dakit, bi lege horiek aipatuta nola baloratzen dituzu? Gu daukagun, hemen daukagun legea, egia da, oso aurreratuta dago, ze etxe bizitza eskubide bezala, ipintzen du, eta hori garrantzitsua da, horregaitik nahiz eta izekin etxe bizitzak denontzako badaude diru laguntzak, eta hori abia puntu ona da. Nahiz eta, badakigu, denontzako ez egon, baina abia puntu ona da. Eta, egia da, estatu mailan egindan legeak Madrilen ez du asko ukitzen, ez hobetzen gu daukaguna, horrela da, eta gero Madrileko legeak ere ez du planteatzen eskubide bezala etxe bizitza. Orduan esan alda, ondo dauela, estatu mailan lege bat izatea, ez da egon legerik, eta beti da ona da lege bat izatea, baina gure kasuan badaukagu gure legea, eta aurretik doa beste ikusita. Orduan, uste dugu gure legeak eskubide bezala planteatzen duen etxe bizitza, bor landu behar dela, zelan denok izan aldogun eskubide hori, ez? Lehen aipatu duzu sentsibilizazioa, zein garrantzitsua den, orduan gizarteak badu zeregina, afera honetan zer egin dezake? Beti izate dugu, bazterketa egoeran dauden pertsonak gizarteratzeko, gizarteak ere pozu bat eman behar du, eta gizartea gutariko bakoitza gara. Orduan zer egin aldugu, nik usteot horrek aurre iritsa ditugunak lehenengo kendu, ezagutu pertsonak. Eta ezagutu pertsonak, esan alda, artikuluak irakurrita, dokumentalak ikusita, liburuak irakurrita, edo esperientzi bat izan da, zuzena. Ezagutu egoerak, zergatik gertatu diren gauza, beldurrak kendu, ze uste dugu askotan, etorten dira igual ikastolak eta hola, eta sensibilizazioa egiten dugu, eta beldurra bezala etxegabekoa izaten dugu, etxegabekoa pertsona dira, zerbait gertatu jaki eta egoera honetan amaitu dute, baina beldur horrek kendu, eta gero bai, hurbilago egon, adibidez gure komunitatean, edo etxe bizitza norbait daukagunean, egoera txarrean, edo bastartu egon dena, ez behiratu bestalde batera, saiatu bai hurbiltzen beragana. Egia da, gizartea gero eta bakarkagoa gabiz danok, eta zailagoa da, baina nik usteot aurre pausu emon behar da, beldurrak kendu, ezagutu, eta hortik gure sarea sare soziala hurbildu bai pertsonei, ez? Bai gure etxe bizitzak merkatuan ipintzen, bai egoerak ezagutzen, eta hortik bai, horik bildurrak kendu, ez?
Lehen aipatu duzu emakumeen egoera oso gordina badela, ez dakit egoera horri aurre egiteko neurririk badaude, zer egin daiteke, adibidez, erasotua den emakume batek edo egoera honean ez dagoen emakume batek etxe bizitza aldatzeko eskubidea izateko edo olako, zeo zer? Guk lan egiten dugun emakume guztiekin, danak egon dira eraso bat izan dute. Bai, kalean egon direnan ziur, eta bai bere bizitzan prozesuan. Hori, ikerketa desberdinak hori esaten dute, ez? Emakume guztiak izan dute violentzia bere bizitzan zehar. Eta egia da, orokorrean, orain arte eskaini ditugun zerbitzu guztiak, izan dira mixtoak, eta, klaro, 180 gizonak baldin badira, daukaguz bai zerbitzuak gizonentzako prestatuta. Orduan, askotan, prestatuta esan nahi du, komun gehiago gizonentzako emakumeentzako, eurek gainera violentzia hori izan dute, eta heltzen dira zerbitzu batera, eta daude 50 gizon eta emakume bi, horrek ez du gonbidatzen parte hartzera zerbitzuetan. Orduan, askotan esaten gendu, emakumeak ez dira etortzen, ez direlako toki egokiak. Oin dela urte batzu ja erakunde asko, hasi gara, zerbitzu konkretuak, aterpetxe konkretuak edo eguneko zentru konkretuak emakumentzako bakarrik egiten. Eta hor, segurtasun gehiago izan daite, eurek eukiteko, lasaiago egoteko, baina egie da, bebai, genero ikuspuntua ez dugu izan orain arte. Eta hori, gure buruari bezan behar dugu, kontutan ukin behar dugu, gure zerbitzuak begiratu beste begiradan desberdin batzuekin, eta egokitu emakumentzako. Ze orain arte, gizonentzako bakarrik izan, mixtuak, baina ulertzen duzu, 90 gizona izan da, holan izan dugu. Orduen, egin behar ditugu zentru konkretuagok eurentzako, eta gero bai gizonekin lan egin behar dugu. Ze beti gaude emakumeekin lan egiten, eta, klaro, noski egin behar da lan emakumeekin, baina askotan, gizon asko, euretariko asko ere, violentzia, eurek izan dituzte bikoteak, eta askotan ere, eurek izan dira violentzia hori egin dutenak, edo, orduan, biekin landu behar da. Ze askotan aztuten jaku, eta gizonekin, emakumen gauza da, ez da emakumen gauza, denon gauza da. Eta, hor asko hobetu behar gara uste dut, elkarte bezala ia denokor hobetu behar dugu, eta gizarte bezala bai. Eta, imaginatzen dut, dagoeneko urratzen bat eman duzuela hori egiteko bidean, ez da? Emakumeen arloan adibidez, urrean egin duen kanpainan bebai, ze beti, 31 urte kanpainak eramaten du estatu mailan dago 16 urte egon gara kanpaina egiten sensibilizazio bezala, eta beti adibidez argazkiak gizonak ziren. Eta beti gizonak enfokauta, ez? Zer ikusten dugu, gizonak kalean, gizonak aterpetxeetan, eta horten esan dugu, ez emakumeak ere ikusi behar dira, ze hor daude. Eta orduen, saiatu gara bebai emakumea izan daitela aurte protagonista, eta atxenen urteatan ikusten dut formakuntza asko egiten ari gara, elkarte desberdinok, eta horrek egiten du bebai, gure begira da aldatzea, eta gure zerbitzuak eta proiektua bebai, beste bi egiten dugun proiektu guztietan aldatzea, eta hobetzea. Alanda guzti bebai, oso zaila da, oin gainera adibidez, emakume asko ume txikiekin etortzen ari dira. Eta hor Bilboko udaletxeak ez lan egiten ari da, baina realitate hori be gorantza doa, eta ez da erreza. Eskerrik asko Gemma Obre, beste bi plataformako kidea, eta eskerrik asko gurean izatagatik, eta eskerrik asko egiten duzuen lanagatik. Eskerrik asko zoi ere, gonbidatzeagaitik plataformari. Eskerrik asko. Eta orain bai, iritsi gara gurean gaur albistegiaren bukaerara, hauek izan dira gurean gaur jasotakoak edo nola ere, badakizue guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte.